Mugikorra lapurtu dizutela, hemen lau aholku eta prebentziorako neurri. Deitu zure zenbakira beste mugikor edo etxeko telefonotik. Naiz eta lapurreta bat izan dela pentsatu, behar bada ahaztu egin duzu. Aurkitu duen norbaitek eman aldizu edo lapurtu dizun pertsonarekin akordio batera heldu zaitezke. Lokalizatu eta arrastroa jarraitu ahalik eta azkarren. Hainbat aplikazio daude iOS edo Android mugikorrentzako doainik edo ordainketakoak direnak. E-mail kodea bilatu eta zure konpainiari deitu SIM txartela blokeatu dezaten. Honekin, deiak interneta eta bar erabiltzea egidituko duzu, eta gainera, lapurtutakoen datu base batean gordeko dute kodea, beste SIM txartela batekin ez erabiltzeko. Denuntzia jarri polizia etxe batean. Honetarako identifikatu behar zara jabe modura, albada erosketa faktura eramanez, non e-mail kodea eta mugikorraren serie kodea agertuko den. Baina, nola kirin lapurreta? PIN blokeoa, pasahitza edo patroia erabili. Gero eta ohikoa da segurtasun hauek erabiltzea, baina ez dago guzti zabalduta. Honekin gure mugikorraren erabilera ez baimendua babestuko dugu. Segurtasun kopiak egin noiz behinka. Astero egitea eta datuak ordenagailuan edo eta odeian gordetzea gomendatzen da. Lokalizazio aplikazioak erabili. Mugikorraren eta bakoitzaren arabera hainbat daude. iOSen, iCloud, doakoa dena, eta Androiden Android Device Manager doakoa edo Cerberus. E-mail kodea gordeta eduki. E-mail kodea gure nan zenbakia bezalakoa izan da, oso garrantzitsua da gordeta edukitzea. Kodea ikusteko asterisko almohadilla 06 almohadilla markatu behar da dei bat izan balitz bezala.